prentza ohar honen bitartez, Euskal Herria Bildutik jasotzen ari garen izaera ultraeskuindarreko mezuen salaketa egin nahi dugu. Baita Euskal Herria Bilduren inguruko pertsonek jasotzen ari dituzten mehatxuak, zein kutsu, bereko kartel eta margoketak ere. Honetaz gain, gure bilgunean, asterokotasunez jasotzen ditugun mezuak salatu nahi ditugu ere bai. Ez gara margoketa soil bati buruz ari baizik eta astean behin jasotzen ditugun mezuen inguruan ari gara, hiru hilabetetan zehar ematen ari direnak. Euskal Herria Bildutik mezu hauen frankismoaren zein muturreko eskuinaren gorakadaren testu inguruan ematen diren erasoak bezala jasotzen ditugu. Espainiako gobernuaren onargarritasuna jasotzen dutena eta Nafar eta Estatuko alderdi eskuindarren laguntza jasotzen dutena. Hau aipatu nahi dugu izengabeko mezu hauek eskuin muturreko taldekartzearen adierazpen intolerante, homofobo eta sexisten baita ulertzen ditugulako. Nafarroako eskuina bertan ere kontatu. Aipatzearen adierazgarria oso UPNek, PPek eta CSek Navarra Suma Lizarrako udalean aurkeztu diren 1936ko estatu kolpearen biktimen erreparazio eta errekonozimendurako mozio guztiak ezestatu egin dituztela hauek rakarraka bezala definituz. Honez gain, muturreko eskuin intransigente eta fasista horren gorakadaren testuinguruan kontatzen ditugu ere, eta Lizarrako administrazio publikoan argitaratzen diren baliabide komunikatibo ofizial guztietan euskaraz egindako testuek jasotzen dituzten erasoak. Udal informaziorako bandetatik hasita. Turismo bulegoan zein Gustavo de Maeztu museoko eraikin publikoetan agertu diren kartelekin jarraituz, baita herriko seinaletan ematen diren erasoak ere bai. Batez ere, Larrua kalearen inguruan eman diren erasoak azpimarratu nahi genituzke. Bestetik, adierazgarria da ekintza guzti hauek jaso duten impunitatea. Mordaza legearen aplikazioa horren modu askotarikoan ematen den hiri batean. Egunerokotasunean kontrol zein izun haunitz jasotzen direla kontutan harturik. Esanguratsua da eraso guzti hauek zigorrik gabe geratu izana. Bukatzeko, Lizarrako Euskal Herria Bildutik eraso guztien hauen atzean nor izkutatzen den badakigula adierazi nahi dugu. Ez ditugu horrelako erasoak erantzunik gabe geratzea jasango eta batez ere aipatu nahi dugu muturreko izaera duten ekintza guzti hauek ez dutela ez hiri honengatik egiten duen dugun lana geldituko ez da jendarte justuago, feministago, kultura ezberdinen aldeko eta anistasunaren errespetua lortzeko bidean egiten dugun borroka geldituko ere.